Bueno, gure balorazio oso positiva da. Oso oso pozik gaude, ikusten ari da hemen kalien ospatzen ari gara. Pozik gaude emaitzekin, oso pozik gaude egin dugun lanarekin. Ja emaitza jakin barik egon gara oso pozik egin dugun kanpaina, egin dugun lana. Ta ja bueno, emaitzak jakin ditugunean ja bueno, pues bai, bai ja ospatzera ja bota gara. Durango berba egin du. Gu hori esan dugu, no? Gaur zen herriaren eguna eta herriak Durangok esan dau aldaketa nahi duela. Ba, bueno, oso urduri, baina oso pozik gauz. Lan oso ona egin dugu eta ba, bueno, ikusi da lau urteetan lan asko egin dugu eta merezi dugu eta ba, oso pozik gauz. Azkenien herrian eskubidetik 500 boto igo duguz. Eta horrek suposatu inda aldaketa posiblea dala udaletzeko gobernuan. 40 urteko diktaduraren ondorioz, badekogu udalien aldaketa posiblie. Una historiko eda gaur. Bueno, bost urte lan egiten dugu eta amaiera lortuko dugu. Eta oso pozik eta pasada bat.